Argiaren podcastak. Vegetarianoek animaliak entzuten dituzte. Beranduegi. Feministek gizonak entzuten dituzte. Beranduegi. Tertulistoek kurrikuluma hobetzeko entzuten dute. Beranduegi. Jeltzaleek, ez, hauek igual ez. Eta zuk, Ruper, beranduegi entzuten alduzu. Begiek ez dute malko isuritzeko gogorik. Bale, Ruper, bale. Beranduegi, autobomborik behar ez duen podcasta. 2 ostiralean behin argia.eusen. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Jorroina nagore eta punto. Bai badakite jende zaharruna bakarrik ulertuko duela orain hamarkada batzuk ez dagoen egin zen amona greziar horren iragarkeren esaldi famatu edo. Gainera ez da gur bat, urteak eta urteak esan nahi omen du, aspaldi. Halako gauza bat, ez? Baina gure podcasterako oso egokia. Nahiko historikoa. Baina izu, gaurkoaz aparte, oso aukera gutxi izango dut bizitzan, podcast batean halakorik esateko, batez ere, jogurten inguruan hitz egin behar dugulako. Edo hori da. Ez? Bai. Hitz bat ekarriko dugu, zuk jroinak ekarri dezu, eta oikos. Oikos. Gaina, okerrezpanago oikosen iragarkia zen, ez? Bai? Ez? Ni bakarrik amonarekin gaitu nintzen. Ez dakiz esaltzen zuen. Bueno, kontua da, oikositza entzuten duzuenean, zer datorkizue burura? Bueno, pues oizea. Azkenean jogurra, ez? Bai. Eta askok jogurrarekin erlazionatzen dute, eta askok pentsatuko dute oikosek grezieraz jogurta esan nahi duela, ez? Esan dugunez, greziar jogurte marka ezagun batek ez izen hori daukalako, eta askok ere pentsatuko dute jogurta greziarrek asmatu zutela, ez? Antzinaroan. Ez, oikosek ez du jogurta esan nahi, eta jogurta ez zuten greziarrek asmatu. Orduan hori buruztu zitzaion lehen aldiz esne freskoa hartzitzen, jartzia. Bururatu seguraski inori ez. Ez, asmatu, komatxo artean nahi gabe asmatu zuten. Txiripaz? Bai, historia aurrean, seguraski. Eta noiz, beltzantza garatzen hasi zen duela 10.000 urte inguru, sortik aurrera. Arrastoak dira 8.000, duela 8.000, 7.000 urtekoak, zarrenak. Eta kontua da, komunitate nomadek animalien esne freskoa larruzko zakuetan eraman untzutela, garraiatu izutela, eta gehienetan gainera hauntz larruz egindako zakuetan. Orduan, esnea larruarekin kontaktuan egonda eta beroaren laguntzaz, bakterio azidoak ugaldu eta orduan esnea hartzitzen zuten. Eta orduan gizakia konturatu ziren, esne hartzitua jangarria zela. Erra zela. Hori da. Gero 20. mende hasiera artetzan ondo ikertuko, propietate osasungarri dituen, baino konturatu ziren kaltetziela egiten eta... Arazo bakarrak azukrerik gabekoa zela. Seguraski. Eta zaporeri gabekoa. Baina, bueno, hortik azten da. Bai. Baina, gainera, konserbatzen eta garraiatzen errazagoa zen, esne freskoa baino. Hori bai. Eta orduan kontzienteki produzitzen hasi ziren, baina non, leku asko dago, teoria asko dago, arrastoak ere hainbat lekutan azaldu dira, batzuek diote Anatolian asmatu zutela, egungo Turkian, beste batzu Balkanetako penintxula iparraldean, beraz, Greziatik gertu bai, baina Grezian bertan ez, egungo Bulgaria inguruan, baizik, eta gainera jogurtitza bulgarierazko jaurt hitzetik dator. Beste batzu diote erdialdeko Asian ere asmatu zutela. Let me tell you about a thing. I really want some yogurt. Well, not exactly yogurt, but it has a taste of yogurt and also kind of look like yogurt. The shape should be like yogurt. Some people will think it's yogurt, but with a closer look at my yogurt, you'll discover it's not yogurt. Banana,
vanilla, strawberry, put it in your mouth, yogurt, papaya, that's what I'm talking about, chocolate, in the face, yogurt, yeah, so my car broke down, yogurt, I took the bus, yogurt, had to stand because Yoga oso ezaguna egin zaigu. Ez? Orduan, nonbaitetik edatuko zen. Hori da, bai, badakigu, ez dakigu zehazki non sortu zen, edo zein herri hasi zen hori produzitzen, baina badakigu erdialdeko Asiako herri batek bultzatu zuela, 5. mende inguruan, jogurta Europan zabaltzea. Zeintzuk? Unoak, bai. Esaidazu mesedez Atilari buruz itzen behar dugula. Bai, Aha. bai. Atilandia. Bueno, lehenengo roa bere aurrekaria, ez? Bere aurrekoari buruz, ez? 932an unoek, ba hori, roa erregea buruz zutela, Danubi ibaia zeharkatu zuten, ez? Eta beraz ja Europa, ez? Mendebaldean sartu ziren. Lagunak itera, ez? Ba, pentsatu baino gehiago, Bai. Kontua da urte batzu geroago, Atila errege zutela, 951. urtean, Galian sartu ziren, eta handik urte betera, Erromaraino ere iritsi ziren. Eta, ba hori, Asiako herri nomada hau da, nolabait ere, ez? Zuk, esan duzun bezala edo, ondamenaren eta basakeriaren sinonimo, ez? Suntxipenaren sinonimo, ez? Esaten da, Atilaren zaldia igarotzen zen tokietan, belarra berriro etzela azten, bai. Baino Atilak ez zuen beti anker jokatu, eta askotan zera ez, diplomaziari trebea ere bazela erakutsi zuen, eta gainera azkenean ospe hori ez, barbaro krudela izaten ospe hori, erregeak berak, Atilak berak sustatu zuen, hain zuzen, negoziazioetan ez, konfrontazio zuzena saiesteko. Hau da, beldurra eragin ez, gero azkenean, ba hori ez, konfrontazioa, gatazka eta suntsipena saiesteko. Azkenean, gerra psikologikoa ere baliatu zuen, ez? Bueno, barbaroa edo basatia ziniz da izan, Europa honetan, batez ere erromatarren menpe ginean, ez? Oie, fake newsak zabaltzen ere nahiko bilaz diren, eta denei ez izena jartzen ere oso honak, eta basati izan orduko... Bueno, haiek ez bezalakoak ez diren beste guztiak, ematu basati ziela tartean euskaldunak ere bai, ez? Orduan Atila eta hauek basatienak izango ziren, agian berak, nola da, apropiazio kultural, nola da, estan nahiari vuelta matea eta zeure egitea. Reapropiazioa. Hori. Bai, kontua da gainera, suntxitu zuten. Atila, bai. Baina, egia da beste gauza asko ekarri zituztela Mendebaldeko Europara, ez? Azkenean konkistatzen zituzten herrialdetatik erabigarria zian gauzak, ez? Edo iturak beren eginte zituzten, eta gero lurralde berrietara joaten zirenean, antzabatze zituzten. Eta hori gertatu zen adibidez jogurtarekin. Jogurta ez zuten unoek asmatu, ikusi dugun bezala, baina unoek ezagurtara zituzten eta gainera, jogurgile bikainak ziren. Eta esan daiteke unoek esnekiak maite zituztela. Esnekiak gogoko ditut, body milk beroa, jogurtzo gaingabetua. Esnekiak gogoko ditut, titanio zurruta, pantxineta eta gozua, irrintzilizunak nahi ditut. Kili efektua, ta zezenaren esnia, maitia da nazazu berriz. Maitia janazazu berriz. Esnekiak gogoko ditut, esnekiak gogoko ditut, esnekiak gogoko ditut. Beirazko kastillo... Bueno, osala, badago beste marka baterako, bueno, gaur egun uno oso ezaguna dan karta jokoa da umen artean, eta umeak ez diren artean, baina baina agian bada, bueno, uno jogurtak, Atila gangabetua, Ona izan bertzateke, bai. Fruto basati dunak. Talakoak. Bai, kontua da zergatik ziren unoak, ez? Suntsitzaileak izateaz gain, jogurgile bikainak. Kontua da badakigunez, unoen kulturak oso lotura estua zeukan zaldiekin, ez? Zaldia eta zalduna bat ziren, ez? Unitate bakarra osatzen zuten, ez? Eta horretaz baliatu ziren jogurra ekoizteko. Behiak edo ardiak jetzi, esnea egosi eta zahagietan biltzen zuten. Zahagiak forma berezia zuten,
eta zaldunen zelazpian jartzeko, ez? Orduan, Euskaltzen diaren monstrua piztu zait. Zela azpian. Bai. Mhm. Zaldunak eseritzen diren Lekua. hori da. Vale. Beraz, zahagi horiek geratzen ziren, esan dezagun, zaldunaren ipurdi azpian. Hori zehatzago, geografikoki zehatzago da. Eta, hori, joan etorri luzetan eta guduetan, ez? Ibili ondoren, zaldiaren eta zaldunaren berotasunaren eta zagiaren larruak lagunduta, ez? Esan bezala, bakterioazidoak ugaltzen ziren, eta esnea oso ondo hartzitzen zen. Eta, hori, ipurdi azpian epedutako jogurra, zuzenean zagitatik hartze zuten, eta egia da, intxaur edo arbendola birrinduz lagunduta. Ni badakate, uno jogurtentzat, markara badakagu, uno jogurtak eta leloa ere bai. Uno jogurtak popatik hartzitzera. Balio lezake? Bai, ez dakit oso... Oso salgarria den edo, baina bai. Pusitaterako tartea okenduta, guazen berriro uno engana. Bai, nik beste txiste txar bat egingo dut, ez? Eta bai, esaten da unoen zaldiek belarra berriro ezaztea eragiten zutela, baina literalki esnea hartzitzeko eta jogurtak ekoizteko. Hori da, balio zuten. Bai, belarra etzen azten, baina jogurtak bai. Bai. Bueno, greziarrak gure gizarte modernoen eta ponteokoak direnen aldetik, greziarrek, edo hori kontatu edo saldu digutenez, greziar jogurta, eso zer, ez? Emango diogu aiei, ez? Greziar jogurta. Bai, denboran asko atzera eginez, greziar jogurta kontzeptuaren jatorria, 80ko hamarkadakoa, osea, ez da oso, bai. Bueno, historiara. 1980koa bazpare. Bai. 2000 urte zer da. Bai, azkenean greziar jogurta esaten diogunak ere ez dauka jatorria Grezian, edo ez soilik Grezian. Azkenean greziar jogurta da jogurt iragazia. Hau da, jogurta iragazia egiten da, eta gatzura kentzen zaio, ez? Eta emaitza da jogurt lodiagoa, krematsuagoa, bai, eharra. Proteina gehiago duena eta azukre gutxiago. Ze azukrea gazura dator. Azukre gutxiago ez pediozu botatzen, jakina. Hortan, joan. Nik adiz, greziar jogurra jaten dut azukre duna, ja, berez dakarrena. Arabiarrek adibidez, jogurt iragazi horri labna esaten diote, Indian txaka da, ez? Eta azkenean munduko hainbat tokitan, ez, dago jogurt iragazia egiteko tradizioa, besteak beste Grezian. Eta esan bezala, 1980ko hamarkadan, Europan eta ebetan hasi ziren, jogurt iragazia merkaturatzen, modu zabalean, eta orduan erabaki zuten greziar jogurta esango ziotela. Hala, tala geratu da. Hori da. Osa, marketing kontua da. Bai. Bueno, pues vale. Bueno, eta abia punto izan dugun oikos, hori? Bai. Orduan, gure jarioan meandro luzea behin ondoren. Ze pintatzen du honetan guztian? Oikos hitza bai, greziarra da. Jogurta ez, baina oikos hitza bai, eta oikosek aurreratuko ezagun etxea esan nahi duela, baina neko kontzeptu ez da zabala da. Kontzeptua Peloponeson sortu zen, hau da, ez, Grezian, duela 3200 urte ingurutik aurrera edo, eta orduan zer gertatu zen, izan ziren hondamendi naturalak, barne gatazkak, itsasoko herrien erasoak ere bai, eta orduan mizenasko zibilizazioa gainbera etorri zen. Orduan garai hartako urbanismoa erekin handiak, idazketa, merkataritza sareak eta itzaltzen joan ziren, eta azkenean antzinako Greziako aro iluna hasi zen. Orduan, mizenasko botere egitura monarkikoa hautsita eta gainera penintsularen orografiak ere eragindako isolamentua bultzatuta, oikosak sortu ziren, ez? Bai, oikosak ematen du ohitura zarrei eusteko talde bat edo... Bai, ez? Herriko festetan emakumea baztertzeko joera duen jendea. Ez kasuetan esan dugun bezala, oikos hitzak etxea esan nahi du, zentzuri zabalenean. Bai. Segurazki emakumeak ere baztertzen zituzten oikosetan, baina bueno. Kontua da, oikosek barne hartzen zuela, eraikina bera, familiaren gainerako ondasunak, ganadua, lurrak, esklaboak. Bai. Eta
Eta lan egiten zuten jornalari libreak ere bai, Eta orduan azkenean zan garaiko gizartearen oinarrizko entitate ekonomikoa. Eta hain zuzen, ekonomia horti dator. Oikonomia. Oikonomia, bai. Oiko setxea da eta nemein kudeatu, beraz... Nemein. Bai, izango litzateke hori, etxearen kudeaketa, ez? Eta horra daukagu adibidez, errepikapen bat, hitz egiten dugunean ekonomia domestikoa, da jatorriz behintzat, esan da dago. Bai, esan da dago. Ja. Hasieran grezieraz eta gero latinez, ez? Domus. Baino azkenean gauza bera esatea da. Bai. Eta oikosetik polisera joan behar dugu. Bai. Kontua da, interes komunek eta kanpoko behatxo ez babesteko beharrak bultzatuta, oikos, ez, unitate horiek batuz joan ziren, eta antolaketan modu berri bat sortu zen, hiri estatua edo polisa. Hori ezagunago egiten zaigu. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. Stand clear, done man attack. You can't stand where I stand, you can't walk where I walk. Watch out, we run New York. Policeman come, we bust them out the park. I know this for a fact. You don't like how I act. You claim I'm selling crack. What you be doing? Polis horietan polisa izango tezan? Ez dakit. Ez dakit. Baina, bueno, gure zibilizazioaren oinarrian, ez? Polisak baldin badaude, polizia batzuk ere tartean ibiliko ziren. Seguruna. Kontua da, Aristotelesek ziola, polisak pertsonen ongizaterako batutako oikosen multzoak zirela. Eta orduan aro iluna pasata, ez? Grezia arkaikoa politikoki, sozialki eta ekonomikoki independenteak ziren komunitate horiek, polis horiek osatu zuten. Baina polisen artean lehia oso gorra zen, ez? Eta hala ere, hizkuntza bera zuten, dialektoak dialekto, erlijioa eta azkenean kultura partekatzen zuten, ez? Unitate hori denak. Claro, orduan ja, politikari, poltrona, Hori da, ez dakit poltronaren. Hori ez, agian ez, hori ez. Baina, bai, ez oikosetik ekonomia dator eta polisetik politikaitza. Jatorriz iristatuekin zerikusea zuen guztia zen politika, ez? Aristotelesek, berriro Aristotelesa aipatuta, gizakia zoon politikon zela esaten zuen, ez? Hau da, gizakia animalia soziala zela esan nahi zuen, hiri estatu batean eta legemenpean bizi zena. Beraz, politikoa eta publikoa garai hortan sinonimoa ziren. Publikoa zen guztia, politikoa zen. Ja. Bueno, pribatu eta kontzertatuen aurrean, orduan esan barko nuke, gure Euskal Eskola politikoa. Ezta? Ez dakit. Baina, bueno, antonimoen bila hasi zeran ez, Bai? garai hortan, politikoaren antonimoa, grezieraz, idiotes. Ara. Hitza zen. Horre... Bai. Eta idiotesek, antzinako grekeraz, pribatua esan nahi du. Yo juraría que sí. ¿No será que eres un cabezón? Con una mano delante y otra mano detrás. Idiota. Te lo digo a la cara, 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 te lo digo a la cara. Bueno, politikariak eta idiotak hau interesgarri jartzen nahi da. Bai, azkenean jatorrian, idiota esan nahi zuena zan, ez? Soilik interes partikular eta pribatu ez arduratzen zena, ez? Afera publikoia jaramonik egiten ez ziena. Eta orduan, greziarrek garrantzi izugarria ematen zioten ez bizitza publikoari, ez? Pues horregatik mespretsuzko kutsua, ez? Hartuz joan zen idiote hitza eta horrela iritsi zaigu Bai, hizkuntza baita iritzi ere. askotara. Eta beraz,
aro ilunetik esnatzean, ez? Ikusi dugu, greziar zibilizazioa garatu joan zela, eta azkenean gure zibilizazioaren, Europar zibilizazioaren oinarriak, ez? Tajutuz joan zirela, eta baino ikusi dugu, jatorriz, etimologikoki behintzat, politikariak eta idiotak antonimoak zirela. Eta denboraren poderioz, zer esango nuke, azkenean pixka bat hurbiltzen ari direla edo... Ni gai honekin inolako loturerik ez duen datu bat etorri zait, eta bakizu hau podcast hau grabatzen ari garen egunean bertan, iturgaitze politika utzi duela iragarri dula. Bai? Bai. Argiaren podcasta. Gurekin harremanetan jarri nahi baduzu, ondorengo emailean aurkituko gaituzu, oroimen histerikoa abildua argia.eus. Bidali zuen ekarpenak, gai proposamenak eta irainak ere bai, gustura irakurriko ditugu denak. Argia, txikitik eragiten.